Ander Ganzabal, zorionak gaurko 3. postuarekin elite mailako Euskadiko txapeldun, zea nola junda eguna? Bueno, azkenien suerte ukiogu da Nikok eguneko iesaldia atrape dau, da atxien nahiko lasai joan izan gara, eta gero azken ikusien bezala ez mandubiko igoerak guztiz baldintzatu lasterketa, da bertan selekzio txiki bat inda, da bertatik Olaberriatik pase hostien talde txori heldu gara metara ez da. Bai nahi baizuk, nahiko lasa, ibilizare tropelean, lasa esan nahi, burua asko erakutsi gabe. Bai, azken ezauten moduen, nik hori eskerrak eman bietzaguz, bera aurrien egon da berak lan hori indau, da gu atxien lasai egon ahal izen gara, bera aurrien egon da. Azken kilometroetan izan dezuera antolatu eta samu harrapatu. Bai, justo Olaberriako goien bera gazan gara, baina berantzan metrotxo batzuk hartu dauz, atxian askotan gertatzen moduen hain talde txikia izan da eskara ondo antolatu, eskara 2 jarri da metrotxo horrek azeldu da metara. Bueno, zorion dutea besterik ez da parten, ez? Zorionak. Mila esker.